Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon, maiatzak 22 dugu gaurko asteartea. Eta gaur eduki ezberdinak izango ditugu egunero ditugun moduan, eta gaur zer tokatuko da? Elkarrizketan, Aitor Urruti etorriko da gure esku dago plataformatik pasaden asteburuan giza armarria osatu zelako Iruñeko Gaztelu plazan, eta horren inguruan arituko da Aitor, eta baita datorren ekainean gure esku dago herri ekimenak antolatutako ekitaldi nagusi horri buruz. Gero xehetasun guztiak emango dizkigu Aitorrek. Horren aurretik ez dugula aipatu, beti egiten dugun moduan ere, Iruñe herriko etxetan erreportaia izango dugu. Konkretuki Iturramako jaiei buruz hitz egingo dugu, pasaden asteburuan hasi baitziren, eta herri kirolak eman ziren igandean, eta txapelketa hori edo lehia hori erakutsiko dizuegu. Ondoren, izan ere, bestaz auzo atalean, Iturramako jaiei buruz ere arituko gara, eta hor txupinazoa erakutsiko dizuegu, eta baita Amaiur dantza taldeak eskainitako ikuskizuna edo emanaldia, eta erraldoi eta joaldunen kale jira. Hori amaieran izango da, eta orain efemerideekin hasiko gara. Gaurko bi efemerideak 20. mendean gertatu ziren, eta biak 30. hamarkadan, izan ere zerikusia daukate biek. Lehendabizikoa 1931 urtean gertatu zen, Espainiako Bigarren Errepublikaren testuinguruan egindako konstituzio berriari esker, askatasun erlijiosoa aldarrikatu baitzen estatu osorako. 1926 urtean gerra piztu zen, eta garai horretan, 1928 urtean, hemen Iruñean, Ezkaba presondegian, historiako kartzel batetik izandako alde egite handienetako eta odoltsuenetako bat eman zen. 800 preso alde egin zuten, edo ihes egin zuten, eta horietatik 200 baino gehiago erail zituzten. Gaur egunkarietako azaletan hau daukagu, Diario de Navarrarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian, Nafarroako Podemos ahal dugu alderdiko bozeramaileak Iglesiasen irteera eskatzen du. Azaleko argazkiak Cesar Azpilicueta eta Nacho Monreal futbol jokalari nafarrak erakusten ditu. Izenburua hurrengoa da. Azpilicueta eta Monreal Errusiarako bidean. Ea zer daukagun Diario de Noticiasen. Hurrengo lerroburu nagusia ipini dute. Rajoik bere aurrekontuak eta legislatura arriskuan ikusten ditu Katalunian 155 artikulua ez baldin badu desmuntatzen. Bekaldean azaleko irudian, Pablo Iglesias eta Irene Montero atzo kongresuan ikusi daitezke. Azpian titular hau dago. Iglesiasek eta Monterok buruzagitza jokoan dute. Garagunkaria ikusiko dugu orain. Lerroburu hau nabarmendu dute. Euskal Alderdi jeltzaleak amaierara arte itxarongo du estatuko aurrekontu orokorrei buruz erabakitzeko. Azaleko irudian, Kim Torra Estremera espetxe bisitatzen agertzen da. Preso politiko katalanak ikustera joan baitzen. Komunikabide euskaldunen txanda da eta berria egunkariarekin hasiko gara. Goian lerroburu nagusian, aurrekontu ez erabakitzeko, Euskal Alderdi jeltzaleak azken minutura arte itxoingo du. Beherago, lehendabiziko argazkian, iaz pasaden urtean martxoan Iruñean gertaturiko liskarrengatik akusatuta 4 gazte epaitzen hasi dira Auzitegi Nazionalean, eta hor ikusi ditzazkegu 3 istiluetan esku hartu zutela ukatu dute izenburupean. Azpian beste titular bat daukagu hurrengoa esaten duena. Emakume bat hilik antzeman dute Miarritzen auto batean. Eta ezkerreko zutabean gainontzeko berriak edo edukiak ditugu. Asteko Arian atalean togak eta parpaiak zintzilikatzeko eguna.
Beherago, Madurok irabazi ditu bozak azken urteetako abstentzio altuenarekin. Oraindik beherago, Tantoa atalean Pello Bilbao txirrindulariaren esaldi bat. Giro hau inflexio puntu bat izan daiteke nire ibilbidean. Horren azpian, Aritz Egea Mendi korrikalariaren hitzak ditugu. Argi neukan Salomonek deituz gero joango nintzela, jauzi bat egitea zen niretzat. Eta bukatzeko kultura atalean solasaldi bat zubigintzarako. Amaitzeko, jo dezagun Euskal Herria Irratiko webgunera. Goian ezkerrean, Palestina Israelek okupatutako lurretara bueltatzea defendatu du Nafarroako parlamentuak. Alboan eskuinean, Euskal presoen eskubideen alde korrika Donibanen, eta hor bideo bat zintzilikatu dute. Beherago ezkerrean, iazko osasunbideko itxaron zerrendetan, orain 2 urte baino 5.679 lagun gutxiago izan dira. Eta bukatzeko eskuinean, abisu horia Nafarroan eurite eta ekaitz arriskuagatik. Berri hori atzokoa da, maiatzaren 21-koa. Agendarekin jarraituko dugu. Gaur eta maiatzaren 29-ra arte Nafarroako parlamentuan lur azpitik lur azaleratuz erakusketa ikusgai egongo da Ezkaba presondegiaren ingurukoa dena. Izan ere gaur 80. urtemuga da presondegi horretatik izandako ihesaldi erraldoi horren urteurrena. Sarrera librea da. Gaur eta maiatzaren 31-ra arte Nafarroako artxibategi nagusian beste urtemuga edo urteurren bat ospatzen ari dute 125 urte gamatzadatik izenburua duen erakusketarekin. Sarrera librea da. Gaur eta ekainaren 15-ra arte planetarioan, Ezkaba 1928-2018 izenburupean beste Ezkaba kartzelari buruzko erakusketa bat. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:00 Nafarroako liburutegian, bidaiariak emakumeok on the road zikloaren barne hitzaldi bat gazteleraz eskainiko da. Peregrinas literarias izenburuarekin sarrera doakoa da. Bihar arratsaldeko 6:30 Zitadelan umeei zuzendutako ikuskizun bat euskeraz. Pizpirinaren goiz osasungarriak. Sarrera librea da. Ostegunean amaitzeko arratsaldeko 8:30 erraldoien txokoan kantu eta hitza kontzertu euskarazko kontzertu zikloa jarraitu egingo du eta aste honetan Don Inorrezen txanda izango da. Sarrera librea da, doakoa, baina goinbidapena behar da. Goinbidapen hori eskuratzeko ordu bat lehenago hara gerturatu eta doainik eskuratu ahalko duzue. Goizean lanbroa eta lainoa agertuko dira, zeruan laino gutxikin edo partez lainotua egongo da, erdi mailako laino eta goi laino batzukin. Egunaren bigarren zatian bero lainoa garatuko dira. Zaparrada txiki ertainak eta trumoitxoa bota ditzake bereziki egunaren bigarren zatian. Haizea ahul eta aldakorri biliko da, hego osagaikoa nagusi eta arratsaldean ipar osagaitik finkatuko da, ahul bizia. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Temperatura maksimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira. Asteazkenean eguraldiak ildo beretik segituko du eta ekaiz giroa gailenduko da. Goizean izango da eguraldi lasaiagoa eta zeruan erdi mailako lainoak eta goi lainoak agertu arren giro argia eta atsegina izango da. Arratsaldetik aurrera bero lainoak garatuz joango dira eta litekena da egunaren bigarren partean zaparrada trumoitxoa botatzea. Temperatura maksimoa gradu pare bat igoko dira.
gainerako albisteak ezagutuko ditugu orain. Ea zer daukagun Orkoienen. Maiatzaren 25 arte onartutako umeak aurre eskolan matrikulatzeko aukera izango da. Xehetasun eta argibide guztiak udalaren webgunean daude. Eta azkenengo berria Orkoienen, Orkoiengo udalak euskaraz zerbitzuaren bidez euskarazko udalekuetan parte hartzea diruz lagunduko du. Beka hauek edo diru laguntza hauek eskatzeko oinarriak udalaren webgunean zintzilikatu dira. Goazen orain Burlatarekin. Uztailaren 16tik abuztuaren 31 arte Burlatako Kulturetxean 2018 udako hiri kanpaldiak izango dira Burlatan, tailerrekin, jolasekin, igerilekuetara irtenaldiekin eta bar. 3 eta 12 urte bitarteko umeei edo aurrei zuzenduta daude eta izena emateko ekainaren 12tik 15 bitarte izango da aukera 012 telefonora deituz. Ekainaren 2tik 9 bitarte Burlatako atletismo pistetan ipar martxa ikastaroa eskainiko da. 16 urtetik gorako pertsonentzat izango da eta izen ematepea maiatzaren 31an itxiko da. Bizkarmendia udal aurre eskolan onartutak izan diren umeak matrikulatzeko azken eguna maiatzaren 25 izango da. Argibide guztiak udalaren webgunean. Ekainaren batean Mendillorriko urbiltegira bisita gidatua egingo da. Aldez aurretik inskribatu beharra dago eta horretarako maiatzaren 25 arte izango da aukera adinekoen zentroan. Burlatarekin bukatzeko 2018 urteko lehendabiziko 6 hileko lurraren eta pasabideen gaineko zergak borondatez ordaintzeko epea ekainaren 8an itxiko da. Xehetasun eta informazio guztia kontsultatzeko udalaren webgunera jo. Iruñearekin amaituko dugu. Iruñako udalak elkartasuna erakutsi dio udal kontratu batekin lan egiten ari zenean zendu den langilearen familiari adierazpen instituzional baten bidez. Deklarazioan, gainera, eulen konpainiak edo enpresak istripuaren zergaitia ikertzea eskatu du. Baita neurriak hartzea lan istripu prebentziorako legedia betetzeko ere. Bestalde, Iruñako udalak herritarren eskubide linguistikoak bermatuko dituzten politikak sustatzen edo bultzatzen jarraitzea jasotzen duen adierazpen batek onespena izan du. Iruñearekin jarraituz, udalak herri palestinarraren bueltatzeko eskubidea babesten du eta Palestinako jendearen erailketa Israelgo armadaren eskutik gaitzesten du adostutako deklarazio baten bitartez, UPN eta PSN-ren abstentzioarekin. Pasaden astean Iruñean 15 pertsona atxilotu zituzten alkohol kontroletan positibo emateagatik. Baita gidabaimenik gabe edota erretiratuta izanik kotxean ibiltzeagatik. Bestalde, Iruñako udalak aurre eskoletan datorren ikasturterako onartuak izan diren behin betiko zerrendak argitaratu dira. Udalaren webgunean ikusgai dago zerrenda hori eta argibide guztiak matrikula gauzatzeko. Gaur arratsaldeko 6:30 Baskez de Mella ikastetxe publikoan Zabalgunetako auzoaren foroa egingo da. Joateko aukerarik ez dutenentzat, udalak ekitaldia jarraitzeko hurrengo bidea zabaldu du. Iruña partaidetza da izeneko YouTube kontua. Komunikatzaile ona telefonoz bezeroak lortzeko gaitasuna izatea beharrezkoa da. Ingelera maila ona izan behar du eta ezagutzak alemana eta frantses hizkuntzetan. Lanaldi osorako kontratua eskaintzen zaio interesatua bidali kurrikulunak teabildua@irunmol.com helbidera.
Jatetxe catering enpresa batek jende aurrean aritzeko langilea behar du, eskaera jaso, kudeatu, ematea eta informatizazio lanak, interesatuak bidali kurrikulunak hostelerias selección zazpi@gmail.com helbidera. Eraikuntza enpresa batek delineatzaile proiektu gilea behar du, proiektuen dokumentazio teknikoen kudeaketa, diseinua, kalkuloak, analisiak eta errealizazio lanetarako. 3 urteko esperientzia beharrezkoa da, ingeniaritza teknikari beharrezkoa da, interesatuak bidali kurrikulunak rrhhoffers@gmail.com helbidera. Soldatzailea behar da, 3 ofizialeko titulazioarekin, soldeatzen lanak, zerra, radialak, taladroa erabiltzen dakiena. Lanaldi osorako kontratua eskaintzen zaio interesatua bidali kurrikulunak rrhhpamplona@ananda.com. Saltzailea behar da, ilapaindegi produktuak saltzeko gaitasuna duen persona, ilapaindegi kasketak izatea beharrezkoa da, trato eskaintzen zaio. Goizeko 9:00tik 6:00 lan egiteko, interesatua bidali kurrikulunak rrhh@absoluk.com helbidera. Elektrizitate mekanika soldatzailea, hidraulika eta pneumatikaz dakien langilea behar da, 6 hilabeterako baina kontratua luzatzeko aukerarekin. Lanaldi osoan 2 txandatan astelehenetik igandera. Soldata gordina urtean 19.556 euro. Lanposturen tokia Arazuri Orkoien. Kurrikuluna bidali patricia@navarpluma.com helbidera. Autofabrikazio enpresa batek edukiera handiko prensa automatikoan eta eskuz lan egiteko persona bat behar du. Lanaldi osoan 3 txandetan, astean 40 ordu. Soldata gordina hilean 1008. Lanpostuaren tokia Iruña. Kurrikuluna bidali irunaempleo@irunaempleo.com helbidera. Kontu hartzailea behar da Berriobeitiko udalean, lanaldi osorako hasieran 3 hilabeterako baina 6 hilabete arte luzatu daitekena. Informazioa webikoitza.berrioplano.es helbidean. Kalitate eta plan arriskuen teknikaria behar da Iruñan, kurrikulunak bidali ainoa.zazpe.velasco@navarra.es helbidera. Fitness entrenatzailea behar da Iruñan lan egiteko, goizez eta arratsaldez egunean 6 ordu. Kurri markapsara@gmail.com helbidera. Garraiolaria banatzailea behar da Iruñerrian, kurrikuluna bidali info@pamplopan.es helbidera. Menpekotasuneko eta ibilgailu egokituak gidatzeko langile bat behar da Ansoaingo eguneko zentro batean, astean 30 ordu. Hilabetean 816 euroko soldata gordina. Kurrikuluna bidali rrhh@ademna.es helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteve.